nik prestatu dut edizio hau. Dira orduan Junez Cazenave harigile apesa zenaren pastoralak iaz 4 publikatu genituen eta aurten beste 4. Aurten orduan izanen dira Judit pastorala, Judit da Bibliako saintu bat eran dezagun eta historio harigari batekin alarguntza zen eta moztu zion lepoa orduko erregeari, errege hori txar baitzen Holofornes. Gero Larraine pastorala, nun aipatzen duen Larraine, pertsona ezagutuak, guneak eta bar. Gero Lucas Charles laugarena, eta bukatzeko San Francisco Xavier, era nahi baita, orduan hanko Nafarroako saintu hori. Eta bestetik Suaziarekin ere beste testu batzuk argitaratuko ditut, han hor testu laburak denetarik. Pastoralak Suazandiarekin. Eta nire helburua da datoren urtean ere poesia bilduma bat ateratzea, Junez Cazenave harigilek idatzi dituen poesia edo olerki horiek. Zakin nola egiten zuen, meza ematen zuen, bena idazten ere badu nola eran obra harigari bat, adibide batzuk, testamentu beria eman du zubereraz, Suazandiarekin ateratu du webgunean latera euskara latina beraz, latera euskara hiztegia, sendotzeko lantareak, ez dakit zer, nula zuberoan herri bakotxak bazuen izen goiti bat orduan bostazten dut zer nahi, bena adibidez Barkostarak, Ebasle, Mauletarak, Irus, ez dakit zer, denetak eta hori argitaratzen dut beraz Suaziarekin.